Deustuk ez zuen Bilbo izan nahi, eta erresistentzia hori Jesus Gaztañagak gorpuzten du, baina nor da tipo hau? Deustuko udal idazkaria. Jesus de Gaztañaga Olabarri izan zen Deustuko idazkaria, udaletxeko idazkaria izan zen, bera funtzionarioa zen, eta bera abokatua zen, eta berak bazekien lege guztiak, edo, bere lana zen ez, legeak jakitea. Eta bera izan zen erresistentzia administratiboko burua. Berak eraman zuen, berak idatzi zituen informeak, bera Madrilera joan zen, eta bera jarri zen purtsu batez udaletxearen buru erresistentzia burutzeko eta anexioa ekiditzeko. Oso pertsonai garrantzitsua da Gaztañaga, bera karlista zen, eskuindarra, eta deusto asko maite zuen, berak bere burua deustu arratzat zuen, bertan lan egiten zuen, berak sentitzen zuen, ez? Gaztañagaren eskutik prozesua lusatu egin zen. Beraz, ez zuen onartu, esango genuke borrokatu gabe, bere lana zen prozesua atzeratzea eta luzatzea, berez 13 urtetan luzatu zuen prozesua anexioa sortu indartu arte. Deustu Bilborekin anexionatu zenean, zer gertatu zen Deustuko William Wallaceekin? Deustu anexionatua izan zenean, Bilboko udaletxearen barruan oso kargu garrantzitsu batean jarri zuten Gaztañaga, ez? Eta, hori izan daiteke prebenda bat ere bai, ez? Tipoa oso askarra zen, abokatu askarra, eskuindarra bai, eta hori jarri zuten instrukzio publikoko burua, purtsu bat hezkuntzaren inguruko burua, eta hori izan zen, eta gero frankismoaren garaian oso boteretxo izan zen bebai Bilboko udaletxean, ez? Gaztañagaren ondare handienetako bat 1925ean idatzi zuen liburua izan zen. Pueblos que mueren izenburupean Gaztañagak anexioaren momentuan dirua jaso zuela esaten zuten kalumnia garbitzen saiatu zen. Eta egin zuen apurtzu bat bebai asaltzeko nolakoa izan zen erresistentzia, baina bebai bere burua apurtzu bat garbitzeko, ez? Oso historia polita da, nik uste dut, historiari moduan dokumentuak esaten digute berak erresistentzia jarri zuela, berak idatzi zituen informe gehienak, baina imaginario kolektiboan badago zerbait esaten dela o esaten zela Gaztañaga eta beste Deustuko elite batzuk kobratu zutela edo prebendak jaso zituztela Bilbora anexionatuz, ez? Orduan, berak bebai idatzi zuen horren inguruan purtsu bat bere burua garbitzeko. Nik uste dut ez zuela kobratu. Orduan, ordaindu nik uste dut ez, baina gero kargu garrantzitsuak bai jaso zituela Bilboko udaletxean.